mozio honekin. Orduan, lehenbiziko puntua da adineko maila osatzea. Orduan hemen osatzen dugu zaharrena, gaztena, idazkaria. Orduan, ja honekin maila osatutzat gelditzea eta jarraitzen dugu beste zenbait puntoki. Lehenbiziko gauza biharrenak kasu honetan da, kredentzialak aurkeztea eta bere nortasuna egiaztatzea. Hemen kasu honetan, dauzkagunak da Euskal Herria Bildutik, Mikel Arregi, zinegotziak baita ere, Nerea Odriozola, Larrañaga, Rubén, Alberti, Uranga, Maria Beatriz Tubia Lagarri, Aitor Salegi Martija, eta Maria Pilar Peruriana Larrañaga. Eta baita, PNV-ko alderdi jeltzaletikan, Garikoetxe Mendizabal, Eva Mandas Biolide, Carmel Beriza Mendizabal Irigoian Leunaiz, eta Katixa Monreal Cuesta. Eta Javier Manteka Barkatu, falta izteidan, Martín. Bale. Jarraian, alkatearen hautaketengo dugu, mailak ja osatutzat ematen du korporazioa, eta ja horrekin alkatearen hautaketengo dugu. Adin mailak alkate aukeratzeko baldintzak gogoratzen ditu. Zinegotzi diren zerrenda buruak, hautagai, lehen bozketan zinegotzi guztien gehiengo osoa lortzen duena, izango da alkate. Horrela gertatzen ez bada, udal hauteskundeetan gehien bozkatutako zerrendako buru den zinegotzi izango da alkate, eta hautagaiak zein diren adieraziko ditugu. Kasu honetan, Garikoetxe Mendizabal Etxeberria, Mikel Arregi Urrutia. Hemen botoa, isilpeko botoa emango deu, kontaketa eta emaitzak erakutsuko ditugu. Bai, orduan, Mikel, Nerea Odriozola, Rubén, Alberti, Maria Beatriz Tubia, Aitor Salegi, eta Pilar Erebaini eta azkenik jarea. Orduan, honen arabera, Mikel Arregi izango litzake
Bueno, eskerrik asko danoi, eta noski jarritako konfiantzagatik, positxo matik azken pintzak eman dizkit. Protokoloa lan egiten dut, eta uste gariko ez da behar España, esateko aldi madauka edo. Bai, aurrentik, zer esan aurretik zaionak, nire izenean, eta taldeki guzti izenean, zuri, Mikel, eta zure taldeko guzti. Herriak boska egin du, herriak itzein du, eta nahi izan du, segun aukera. Hori guk naturaltasunez eta normaltasunez onartzen dugu, eta gure asmoa izango da, oposizio bat egitea, eraikitzailea eta alternatiba. Alternatibak aurkeztuko ditugu, eguneroko ergintza egiteko dinamikan elkar ezagutuko gea, eta jugo gea elkarri norri jartzen, eta bakarrikat esan gustatuko ditzaidakela, niri. Taldekideek gure arteko harremana izatea humanua, naturala, normala, zintzua, eta hola, enok errexera bamadurako, eta herrian aurrian ere irudi behar den irudi bat eman hau esan da, zorionak berriz, eta ekin dizaiogun etapa hori honi, eskerrik asko. Guztiek eta ez dakit. Datozen lau urte hauetan ez uste berriz olako audientzia egiteko duenik eta aprobetxatu bat dugu, ez? Ez ni, esaten hasita, eskerrik asko konfiantzagatik, ni herritarra izan da gure handitzat hartzen eta hau, badakit erantzukizuna esan nahi dula honek, obligazio batzuk ere bai, herritar arruntarianean agian gauza batzutan aukerak izaten dira, baina ardura publikoa dazko momentutu dira ardura horiek obligazio edurtzen dira. Eta zerbait esaten hasita eta bizkat igual gari gaitzek esan dugu hain hildotik, ez dakit ez. Beti auto batzuk azkaunean, gauza batzuk edutzen zaizkigu, biltzatuta, eta euskaldun bestela, bera garadian kanpoan horre hilabete batzuk pasatzea tokatu zitzaidan, eta betikoa ez, kanpoan sagitzanean askotan urti beti galdetzea izue, ez zutan nungo azeak, eta izue horren pistola euskalduna gara esan bideu. Bigarrengoan, argi raro jartze baldin badue, baina azaldun berezate dugu, zergean, izue, ofizioak egitar espanola, baino, eta galdetu zianak basekin, zein ginean, eta elkarrezketa izan zen, esan zian behar, Europako herrik zaharren eta guamentzea hizkuntzaik zaharrena hitz egite omen dezue, sekula gondarea omen daukazue, baina ez dakit, baina oso tribalak omentzeat ez, esan zian, eta tribalak eta politak. Eta bai ez, hor haide nagusien garaietatik eta ganboatarrak eta oinaztarrak eta bakizu ez. Ganboatarra baldimazia ez ezer honiko pa oinaztarrai, eta oinaztarra baldimazia ez ezer honiko pa ganboatarrai, por cierto, oinaztarra batzuna grazki egin haude. Urola oinaztarran territori ez nintzala gare ezan. Eta honekin esan egitena da, eta Urola nari euskalduna, hemen abertzaletasunaren bi tildo historikoak daude, eta egia da elkar ulertzera kondenatuta gaudela. Eta gero naiz bereziki futbolzalea, baina baita ere beste esaldi bat gelditu zitzaidan, Erreala bigarren mailatik lehen mailari iosanean, eta nola entrenore andaluzarren kaparroz, izan asuna nola ez da mikrofonoakin, anoetan, eta lepo eta zegoela. Sekulako herria zeate, eta elkar hartzen baldin badezue helburu onbilak lortuko dituzue. Eta egia esan, askotan kanpoko beste perspektiba dekitze du, eta bai, nire gero gertatzen dena da unik, nire personan esan berdet, ez dakit zehatik, baina herriko eremu irekitan, kulturan, kirolian, hainbat arlotan ezberdin pentsatzen degunak elkar hartzeko da gaitasun hori gero politikan erabat bestalde izatea. Eta etortu behar denik ere, uste autokritiko batetik, askotan politikak gotortu egiten gaitula, eta uste garaia hori gainditzeko, eta danok elkar hartzeko. Eta hori esan da esango, baita ere ez dakit ez, estua askotan, ez dakit herri ortodoxo
izan gehanaren famari izan dugu, ez da hori dola, eta gaur 40 urte, 79-dik frankismoa eta gero udal hauteskundeak ospatzen dira. Hau 11. legaldia da, 10 legaldi izan dira, 10 legaldi horietatik 5 Eusko Alderdi Jeltzaleak gobernatu ditu, beste 5 garai bateko herri batasuna, Ezker gaur EH Bildu, horrek garbi adierazten du abertzaletasuna ulertzeko eremuein artean zu herri anitza gara, ez da. Eta 40 urtez gain baita ere aipatu nahi dut, 40 urte, 40 urte pasatxo, hemen golpistak sartuta garai hartan, areto hontan, garai hartako errepublikako azken udal batzarra bilduko zen, eta golpistak sartu zuenean nahi baizia, golpistak ez orain kartzelan presoen militante independentista katalanak, eta haiek ere, herritik aldein indak izan zuten, eta ipu berez egin egin dioke errepublikako azken alkatea egin zuzen Eusko Alderdi Jeltzaleko Eugenio Alkortari, egia da, garai hartatik honen urte asko basabia, eta zoritxarrez gauz asko ez dizkidute kontatu. Sekulako izugarrikeriak gertatu ziola jakinakoa da, oraindik zestuan ere desagertarazi zituztenen bat gorputz lurpean daudela ere esaten zaigu. Eta hori jakina, udal honek jakin behar du memoriaren ikuspegitik ikerketa egiten, beste emaduetan egiten egiten bezala. Gure garaitara etorrita, ustet justiziazkoa dela esatea, herri honetan, jatorri ezberdineko indarkerien ondorioz 5 herritar hilda ditu, 100 pertsona pasa torturatuak, kartzeletan urte pila bat, 40 minutu segin bat bizitatu ahal izateko munduari ez dakizan bat bila eman ondoan besteko kilometro pila bat egin behar esan dituzten segin eta lagunak. Eta badakit, esan hori da, bere iragan azten duen herria, iragan hori errepikatzera kondenatu dagoela ez. Eta hor, esan berret ikuspegi autokritiko batetik. Badakit zauridanak iztea oso zaila dela. Gauza batzuk erreparatzea ere, badakit, igual gure programaldiari dagokionez, ez da erraza izango. Eta badakit ere daro autokritik egingo garen askoz errazago izango nintzakela. Eta errazena izaten da, besteak autokritika egin zaila egotia, ez da, nik nahi dagokik, eta nik ordezkatzen duten indar politikoari ere autokritika egitea. Eta izan berdet, nire personan ere, bai, giza eskubideen urraketa batzun inguruko salaketak egiten genitunean, beste giza eskubideen urraketa batzuk gertatzen zianen bestaldea begiratu izan genula. Eta hori nik ere egin dut. Eta hori nik autokritika hori egin behar dut, uste delako herri honi, hainbeste zor digula. Dino biengo baino, zalantzari ez daukat askoz errazago izango litzakela zauri horiek istea. Eta hori izan da aipamen bat ere egin behar dut, ez? Aipamen hain zuzen ere, zorionez, urte askotan indarkeria politikoa praktikatuta gerakunde batek bere hausnarketa egin da amaiera ematea erabakizun, eta zoritxarrez beste indarkeria batzuk egin indarrean dauzkago. De momentu honetan herrian zorionez presorik ez daukagu, baina bai, bereziki baitaren nahi dut persona bat aipamen bat egitea, Antxon Ulezola Txukar hori. Herritik alde intzunean nik mutu eskor banitzan, oain 50 urte euskat. Gardeiko hamarkadan, eta kuriosua da, baina gobernu espainol eta frantziarrak ala adostuta Afrikara estaratu zuten, Argelgo negozioketak aportuta gero Argeldik Cabo Verdera eta 30 urte azki desterratuta. Honekin esan nahi dut, bere garaian Irlandan, akordioa sinatu zutenean, 2 urtera presoana galera zituzten, eta bazan iparraldeko Irlandan horma guztietan zegoen afitxa batez, Time for Peace, bakerako garaia da, eta nik uste hemen 2 aldiz esango dut, ziklo berri hau aurrera eramateko etxera itzultzeko garaia da. Etxera itzultzeko garaia da. Eta guzti... Guztet, badakit igual, gauza sakonak eta tristiak dira, ez dakit gaur gauzak esaten tokatzen zama, gaurrutik alertezik, eta guztet ziklo berri bat. Eta ondoren boka iraulandiak bintzat, guk izan ditzazkeun zagoidetik ditzeko komentzutan kapaz izango dira guen askoz freskoagoak dialako. Horrekin lotuta ipatu nahi dut, ez? Justizia kontua ingenieroa, ez? Askotan izan dugu, eta horrek uste diagnostiko baterakoa dela. Ez da berdina gaur egunean emakume edo gizonezko jaio. Danoak dugu emakume jaiotzeak bere zailtasun batzuk ditula, zailtasun sakonak, askotan gizonezkoa hartu ere egiten ez gara. Eta
bueno, badia datu batzuk ez naiz estadistiketan sartuko, baina garbi adierazten dutenak, hemen berdintasunetik oso batzutan aurre egin baldin badugu ere, oraindik oso urrun gaudela. Eta ez dakit, atzo ni ez naiz, nire zoritxarrerako, eta ez dakit, gizonezko izatearen ortodoxia horregatik edo, erraz unkitzen den persona da, baina atzo Bargazta, Gernia Erraitzaekak eta Dangolinen anduratu zuten ekitalde batean unkitu egin nintzen, eta ohartu nintzen baita ere, gizonezko askotan ez gehala benetan ohartzen emakume izate soilak gainean ze zama daukan. Honekin esan egitena da, demokrazia askotan hitz egiten du, baina ez da posible. Demokrazia feminista bat izango da, justizia feminista izango da, edo ez da feminista izango da. Honekin esan egitena da, badakitu udaletxetik, gauza hobeanak, udaletxe txiki badea, udaletxe humil badea, ezin dira konpondu, baina bai norabide bat jarri. Honekin esan egitena da, zestuko eragile feministak udal honetan lekua eta ahotsa izango dutela. Horrekin lotuta, zestuan jaio ginen, zestuan gaude, zestuarra gea, herri euskaldun bat, eta euskera ez da. Eta, zestuan esan egiten ez da. Eta Koldo Mitxelena esan dago eipu egin ez, benetan misterioa ez da, euskara mundi atorren, eta euskara nola arraio iritsi den gure dinamika, gero bere askotan ez geha ohartzen ze altxor eta ondarea daukagu. Eta hori kanpokoak gehiago ohartzen dugu baino. Eta Ruper Ordorikaren kantu famosuari aipu eginez, 6.000 kultura galdutako aipu eginez, nik uste kontuta duki behar dugula, gure kultura hau arriskuan dagoela. Eta milaka urteetan gure arrogazoak, ez da ekainen da damunin zulon, euskara zitzen guztuten, ziurren eibai, guri pasata ondare hau zaindu egin behar dugula. Guraso asko komentatu izan diazue, zuen kezka askotan, gaur egunean da hor. Atmosfera mediatiko horrek, zinean gure horrek ere igual, erderaz mintzatzea da, eta joera, horoko proietara mintzatzen ditula ez. Eta horre ere, uste, euskararen arnazkunea gehalako, esfortzu berezio bat egin behar dugula, hori hizkuntza zaintzen. Eta bokatzen juteko, zestuan gaude, ez da egin, zestua nik uste indargune handiak ditula, ondare asko ditugula, bai arkeologikoki, bai kulturalki, eta horretan aintzindari izan behar du, eta horretan ere ikarlana ezinbesteko izango da. Plazako musika daura kulturan hartuta, iparraldian esaten da bezala, mendik aurrea obran pitzo, eta obra urbanistiko eta zestue jarduten, obra pezatzen ginen iparraldian, eta esango baita ere politikan, gehiegitan hitzak haizeak ematen ditula, eta garbi izango, nik hemen esan dago hitzak haizeak ematen baldin baditu, nire eman bezala lehen haizeak, adinak duinen ez dago izango. Eskerrik asko, eta